Kaixo, bueno, arratsaldeon guztioi, ongi etorri literaturmen saio honetara, saio virtual honetara. Eta, bueno, bakarrik nago hemen Donostiako erdiguneko liburutegian, baina Kirmen Uri beren zait. Ze Kirmenekin daukagu saioa, gaur literaktumen, eta eskerrik asko bildu zareten guztioi. Eta ea zuen gustokoa den, saiatuko gara, biok. Ea Kirmen, nun zaude? Arratsaldeon. Zer moduz? Ba, ondo, ba, ni ere bakarri nago, orduan, denok Bakarrik. batera. Hain Hain urruti, baina hain gertu. Ze ondo, ez da? urruti eta hain gertu, bai, hori, bueno, ba, teknologia berriek gauza txar asko dituzte, hori dudarik ez dago, onak ere bai, onak ere bai. Vale, Eta bueno. bat da, ba, gertutasuna ematen digutela, ez da. Bikain. Zu zaude munduaren gunean, New Yorken, ados, Manhattanenok, Upper West Siden, eta ni nago Euskal Literaturaren zentroan gaur ego literaktu. Bai, horixe da, horixe da, bai. Bueno, poste naiz. Asko egite aldituzu horrelakoak, zaidazu, horrela, horrelako saioak. Onlinekoak? Bai. Bai, unibertsitatekin ibiltzen naiz, eta azkenak egin nituen, bueno, Quebecen egin nuen saio bat, hango, bueno, Euskal Literaturari buruz egin zuten hola, itzordu bat, eta itxarobardarekin batera gonditzen, da oso gustora. Eta beste bat duela gutxi galeserako poesia emanaldi bat egin genuen baita ere eta gainera izan zen oso bitxia ze umeekin orduan ondarrun nengoen umeekin nengoen ondartzan korrika joan nintzen etxera ez dakiz eta azkenean bainuko erroparekin egin nuen Ja. Ez da ikusten. Gainera, bueno, gerriti gora, ez da? Vale, bueno, posten Gaur ez, gaur ez, lasai. Gaur ondo jantzita nago, bai. Bueno, Bai, pasa. gogoan hartu nuen, orduan, nola, agertu zen New York Timesean, New Yorketako Timesean, argazki bat, emakume batena, eskolak ematen zituena, eta azpian umeak ikusten zitzaizkion, ez? Mai azpian, ez? Eta gero, behian nola komentatzen zuten, ba, emakumentzako bereziki gogorra izan zela pandemia, ez? Lana, umeak eta dena, Claro. Bueno, nik horren uste gertzen. dut horiek danok ikusi ditugula. Kontatu behar Bai. dituzuen, noiz bait. Aizu, gainera, konturatzen naiz, joan den ostegunean ere elkarrekin ginela, Bai. zure, bueno, zure obrari buruzko liburu bat aurkezten, Kirmen Bai. Uribe bizitza fikzioa, bai, eta Bai. espainolez ere. Nola bizi duzu, hola, hainbeste, bueno, rekonozimendua, kritikariok zure lanaz esaten ditugunak, irakurketa horiedenak, nola bizi dituzu? Ze etengabe zaude olako kontuetan. Bai, gozada bada hori, suerte handi bada, gozada bada. Batez ere zuek hartzen duzuen lanagatik, eta hartzen duzuen denboragatik nire lanak irakurri eta zerbait idazteko horri buruz. Ez? Gaur egunean ez dago ezertzen, denbora da urrea, ez? Gure bizitzetan. Eta benetan eskertzen dut, orzaute, zu, Leire Arrieta, Lurdes Otaegi, ez dakit, ez? Zenbat eta gero hemengo jendea, Saliperret, Bai, Martín Estudillo, Martín Estudillo. Estibaliz Ja. Ezkerra, bueno. Ah, ez izkerra, azkerra ez bera, bueno, hainbat eta hainbat jende, ba nire lanak aztertzen. Kritika beharrezkoa du idazleak. Liburu ari da mugitzen eta, bueno, pozik gaude, ze azken batean irakurketak partekatzen ditugu. Izugarri gustatu zitzaidan, zure autopoetika. Esaten zenuen, da pixka bat zure obraz hitz egingo dugu. Eta gero sartuko gara azkeneko eleberrian, esan behar diet entzulei, jo, mesedez, eskertuko ditugula galderak. Hau da, Kirmen eta ni ordu erditxo bat hitz egiten arituko gara, baina mesedez, gero parte hartu, zai gaude, bale? Animatu. Ez, esaten zenuen, nola zan, desobedientzia gida liburua. Desobedientzia bizitzan, artean, baldago ezer, eleberria sari garela, ezer apurtzeko, ja, ia dena. Ez? Bai, jakina. Jakina dagoela apurtzeko, bai. Eta nik hori, begira, hemen eskolak ematen ditut, unibertsitatean, eta hori egunero ikusten dute, ez, ikasle daukaten gogoa, gauzak desberdin egiteko. Nik uste dut bi idazle mota daudela, ez, ofizioa ondo egiten duena, edo ondo idatzi nahi duena, eta bestea da,
desberdin egin nahi duena, desberdin idatzi nahi duena, eta pausu bat aurrerago joan nahi duena. Detaile bat esango dizut. Euskal literatura egonda eraiki nahian, ez? Ola, eraikuntza prozesu batean egonda joan den hamarkadetan. Obadakoak atera zenean, ni gogoan dut, oso gaztetxoan nintzen nerabe bat, baina gogoan dut, harritu ninduela, bakizu zer, lodierak. Lodierak. De ordura arteko liburua, garai hartako novela, oso laburra ziren. 100 orrialde, 150, eta horren eta mapatean, obadakoak, aiba. Zerbait, hola, ez? Pixutxua, euskera, zerbait, mardula euskaraz, ez? Orduan, egon gara euskal literaturan, ba, zuloak ez dali nahian, hau idatzi behar da, novela idatzi behar da, vanguardia gain behar dira, novela burgesa gain behar da, ez dakiz zer, bueno, egon gara zuloak ez daltzen, egon gara eraikitzen. Orain da sasoia, guk proposatzeko munduari idazketa modu berriak nire ustez, ez? Gaur egunean gauzasko bertatu dira. Interneta hor dago, sare sozialak hor daude, serieak hor daude, serien narrazio hori, ez? Hain bizkorra eta hain beste perspektiba desberdinetatik eta egiten dutena, ezin dugu idatzi 19. mendean bezala edo 20. mendean bezala, ez? Orduan ez sentitzen naiz, hori, ez ba, imaginatu Follnerri esaten diotela, ez, Tolstoi da ona eta horrela idatzi behar duzu, ez. Follnerrek esaten zuen, nik idatzi nahi dut, zinea ikusi dut, eta zineak erakutsi dit, narratzeko beste erabatzeko, orduan hori eraman nahi dut, ero Clarice Lispectorrek, ez? Clarice Lispectorrek ere sekulet zuen idatziko 700 orrialdeko novela bat. Dena dela, Kirmen, diskurso aldatu behar dugu. Eta zan, beti gaude diskurso horrekin, ez euskal literaturak, ze pauso eman ditun, inkluso atzerapen hitza aipatzen da. Gara edo zan, literatura jarraitzen dugunok, aspaldi konturatu gara, bueno, euskaraz irakurtzen dugunok, eta gure sortzaileen lanak, buar, en fin, panorama, bueno, asebetetzen gaituela, baina aspalditik, eta konparatzen hasten bazera, esaten duzu, bueno, haizu, en fin, danetari dago, baina leku guztietan, baina jo eze ondo, eta ze, bueno, ospatzen ari gara, hemen, zure obra, besteak beste. Bai, dudarik ez daukat, literaturaren iraltza... Osea, pixka bat, bai, beranduago, berezitasuna, ez gara interesiak. Eta hor, arrazoi dezu esan dezun hori, ez? Mundua globala da, en fin, elkarrelik atzen dugu aspalditik, ez? Dena dela. Bai, eta daukagunari errespetuz begiratu behar zaio. Dudari bat. Nik uste dut, literaturaren iraultza gutxien gotatik etorko dela. Eta ari da etortzen. Claudia Rankinen poesia adibidez, afroamerikarra da, egiten du poesia, baina ez du poesia ematen, da, prosa, edo saiakeratik urre dagoen poesia bat, formaz oso desberdina, eta nondi dator gutxiengo batetik. Ba, euskaldunok ere hori ari gara egiten. Mundua gutxiengoz betea dago, bueno, eta gainera gogoratzen zara moroak gara behelaino artean zarren hendia esaten zuena, ez? Mundu literatura azkenean, herrialde txikien itzulitako literatur hori da, bai, gunea harrapatu nahian, ez? Gunea zari garela, iragarrita zegoen zu New Yorkera joango zinela, ez? Bilbon, New York, Bilbon, bora, ja, hortxe, bai, bide bat, ez? Gaur ikusi dut baita ere bitartean heldu eskutik berriro argitaratu dutela inglesez, Facebooken atera da berria, bueno, idazle, ia diasporiko bihurtu zara, rundu egin behar da, etxera itzultzeko? Zenba galdera, bai. Bitartean heldu eskutik oso harrera ona izan du hemen. Eta baita ere Bilbao, New York, Bilbao, datorren urtean aterako da edizio berezi bat estatu batuetan. Ze editoriak idatzi zidan, maitemindu eginda formarekin, ez? Behar bada hori dugu, ez? Euskalduna bezalako literaturok, ez? Ausartu egiten garela bestelako proposamenak egiten. Eta esaten zidan, jo, novela hau
zer da, ez? Da irautza bat, formalki da irautza bat. Berak ez zion hainbeste garrantzi ematen euskaraz egoteari edo ez. Baizik eta formari, ez? Nola dagoen eraikia novela hori. Personaiari gabe, nire esan, personaia zentrali gabe, tramari gabe, egazkin batean sartuta. Novela bera ez da existitzen irakurleak eraiki behar du novela. Bueno, pasatzen zuen, guau, hau da behar duguna, Amerikarrok. Ze editorez ari zara, Tirmen? Ze editorez ari zara? Zein da? Coffee Press House, hau da, ba, azken... Horren, iragarpena ikusi dut gaur. Hori? Bai, bai, azken... azken aldian, hola, Latinoamerikako, ba, punta-puntako idazleak ari dena ateratzen, ba, Valeria Luiselik hor ateratu du dena, Hernán Díazek ere hor ateratu dena, eta pixka bat, fijatzen dira literatura ez konbentzionaletan, esan edut, formaren aldetik, formaren aldetik. Bueno, beraz, New Yorken ondo, laize, profetikoa izan zen obra hori. Bai, bai, izan zen. Horko giro literarioa, ze, bueno, pixka bat ezagutzen dugunok, nola bizi duzu, badakit 20.000 kontutan zabiltzala, baina adibidez irakurtzen ditugunean New Yorker aldizkari ospetsuan argitaratutako poema horiek, ze feedback jaso duzu? Osea, nola da idazle baten bizimodua, euskal idazle baten bizimodua hortxe? Nola bizi duzu? Hori da literarioki ari naiz, eh? Bueno, niri New Yorkek eman di distantzia, ez? Askotan behar dugu distantzia maitatzeko bai gure herria eta bai personak ere bai. Maite ditugun personak ere bai, ez da? Eta distantzia honetatik nik uste dut gauzak argiago ikusten ditu dela, kreatibidade handia eman dit iriak, asko ari naiz ikasten, ez da, nina ez persona bat bizitzari asko eskatzen diona. Nik asko eskatzen dio bizitzari. Eta nahi dut ikasi, eta nahi dut gauzak probatu, eta nahi dut novelak idatzi bestera batera, ez? Eta bizi nahi dut. Orduan, New Yorkek hori ematen dit, ikasteko, ausartzeko, aldatzeko aukera bat, eta gure herria maitatzeko, baina bestera batera, ez da, distantzia honetatik. Eta nola hartzen duten hemengo idazle eta gir hortakoek gure literatura, edo nik hor New Yorkerren eta beste hainbat aldizkaretan atera izan da, naturaltasunez hartzen dute, naturaltasunez. Beraiek badakite Euskal Herria badagoela, beraiek badakite Euskara badagoela, metroan zoaz eta familian guk Euskaraz hitz egiten dugu, eta jendeak esaten dizu, ze hizkuntza da hori? Euskara, bai, euskara, entzun da, eta ez dakize. Orduan, New York beti izan da migranteen hiri bat, kanpotik etorriketako jendearen hiri bat, eta egundaka hizkuntza hitz egiten dira hemen. Orduan, da hiri zabal bat. Genial. Bueno, nahi duzu azkeneko novelaz hitz egiten az gaitezen, orain datorren eleberriaz, bueno, abenduaren batean aterako da, hori esan didazu, ez da? Eta Durangoko azokan aurkeztuko duzu. Beraz, izurde aurreko bizitza. Susan, aterako da, aurreko azkenekoak bezala. Eta nik ez dut osorik irakurri, esan behar diet hemen entzulei ez detela osorik irakurri, ez da atera, baina bai irakurri dut lehenengo kapitulu. Eta, bueno, badakizue kritikariak espezialista garela irakurri gabeko gauzez hitz egiten. Baina hala ere, esan beharko duke, bueno, lehenengo kapituloa benetan gustoko egin zaidala. Nahet esan, sartu naiz, eleberriak erraz eramaten zaitu, bai? Eta hasieratik ikusten dira, ustez, ikusi ditut. Ari narratibo, plano narratibo importanteenak. Ritmo izugarria dauka, eta eleberri askok, bueno, badakizu hasierak dira gehienetan terribleak, ez? Sartze hori, nola hasi hori. Bueno, konta iguzu eleberriaz. Ze topatuko dute euskal irakurleek bertan, eta batez ere, hor badaude, bueno, bi pertsonaia nagusi, ja ariak emateko, ez? Klabe batzuk emateko. Nolabait, hiru ari nagusi daude,
batetik dago izena begiratu behar dut ondo, Rosika Schimmer bakezalearen nolabaiteko biografia, izugarria, emakume bakezale egi izateagatik iraultzaile izan zen emakume honena. Gero daukagu Editsi Uina, eta honek Rosikaren biografia hortan diar du, baina ez du bukatzen. Eta gero hirugarren aria da Kirmen Uribe, narratzaile autofikziozkoa, bai, New Yorken, bosgarren abenidako liburutegi publikoan, biografia hori ikertzen eta novela bat idazten. Beraz, hiru harri narratibo, emakumeak, pertsonaia femeninoak gaigen, nabarmen, ze no, bueno, noraren presentziare izugarria da, ari hauek, konta iguzu, eleberriaz, oso desberdina da? Hau da. Behar bada, Marijo, eta, bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, edo, bueno, poste naiz, entzuteaz, gustatu zaizula. Irakurri dudana, bene. Oso garrantzitsua da zure iritzia, beti izan da. Bueno, venga. Eta ikaragarri poste nau. Bueno, esan nahi dut, igual hemen egon espanintz, edo, ez, distantzia hau izan espanu, enuen hau novela hau idatziko, ez. Bueno, deitzen da izurdean aurreko bizitza, da jendea galdetuko duma, zer da hori? Bueno, ba, hori dator euskal leyenda batetik, zeinak esaten duen izurdeak garai batean pertsonak izan zirela, baina usartu egin zirela laminak maitatzen, eta orduan bihurtu zirela izurde, ez? Nolabait alako zigor bat izan zen. Esan nahi dut, behin erabaki bat hartu zuten, laminak maitatu nahi ditugu, eta horrek egin zuen beraien bizitza aldatzea. Eta erabiltzen dut, irudi hori azaltzeko, migrantearen bizitza ere olakoa dela, ez da? Nolabait, behin herrialdea utzita eta beste batera joaten zarenean bizitzean, den aldatzen da. Transformazio bat dago, ez? Ovidioren metamorfosi horiek, ez? Transformatu egiten zara. Eta, bueno, desberdina zara. Obea edo okeragoa, ez dakigu. Desberdina zara. Eta baita ere, norbere iragana ere desberdin ikusten da distantziatik, edo beste herrialde batetik. Orduan, ondo esan duzun bezala, novela hasten da, ni edo nire antzeko, zenik erabili egiten dut autorearen irudia, gero zioa egiteko, baina hasten naiz, edo hasten da idazlea ikerketa egiten, Rosika Schwimmeri buruz, Rosika Schwimmer izan zen bakezale ikaragarri bat. Ungariarra, ez? Ungariarra, judua, gero estatu batuetara etorri zena bizitzera, feminista, feminista, sufragista zen, eta derrepentean, gerra hotzarekin, ahaztu intzen. Desagertu intzen figura hori, estatu batutatik, Europatik edo nondik. Eta, egon zen, liburu zain bat, bere biografia idatzi nahian, berrogei urtez. Baina, ez zuen liburua bukatu. Ez zuen sekula, gure beldurrik handien, ez da idazlearena, sekula ez bukatzearena. Ba, honek ez zuen bukatu. Eta hor dago, bizitza hori, 166 kutxatan, tania honez. 166 kutxa. Bai, egon ez kutxa hori zabaltzen, ikusten nolakoa zen biografia hori, baina kutxa hori zabaltzeak eraman nau beste lurralde batzuetara, beste lurralde sentimental batzuetara esan dut, eta nire iraganari buruz, gure bizitzari buruz, Euskal Herriari buruz, hainbat oroitzapen gogoeta, eta... Araitzen da lehenengo ataletik, eta begira, Araitzek oso galdera interesgarria bota du. Esaten galdetzen du Araitzek, New Yorken bizitzeagatik desberdinak izango dira, o dira zure sorkuntzak, ze ekarpen egiten dio horrek zure literaturari, begira ze galdera? Ba, agian bai, agian desberdinak izango dira, batez ere formaletik. Hemen, egia esan, denbora gehiago dauka pentsatzeko. Denbora, hemengo bizimodua dago oso lanera
zentratua, ezta? Eta denbora gehiago dauka pentsatzeko, denbora gehiago dauka lanerako, eta baita ere ni neu izateko, ez? Bueno, azkenean, bazaude hor bakarrik, ez? Eta bueno, ez? Bakartasun horretatik eta distantzia horretatik ausartu egiten zara liburua beste era batera planteatzen. Liburu hau adibidez, eta hau aurreratu egingo dut, baina gehiegi izan gabe ez dakit nola esan. Forma aldetik ere, liburu honetako formak ere esan nahi du. Batzutan jendeak uste du forma soilik forma dela, ez, baina formak esan nahi du. Hori modernitatetik horrela da, forma edukia gauza bera. Bai, segi. Orduan, hiru zati ditu liburuak, eta zati bakoitza dauka forma jakin bat eta ahots jakin bat. Orduan, hori egitea han agian ba nintzen ausartuko. Baina hemengo giroarekin eta hemen irakurtzen dudanarekin eta hitz egiten dudanarekin ba agian errazago egiten zait, ez? Diaspora, bueno, pixka bat denbora labur bat ez kanpoan ere bizi izan nintzen, urrutiratzeak, distantziak, bueno, baita ere egoera bat da, animikoa, ez? Oso deigarria da zure obran azkeneko eleberriak, exilioa, hau da, ez da oso komuna gure euskal literatura garaikide honetan, bueno, kenduta Joseba Sarrionendia bezalako bai idazleak, ez? Da, bereziki poesian Josebak narratiban gutxiago, bueno, lagun izoztua noski, baina zure obran izugarrizko pisua du astapenetatik eta ikusten dudanez azken honetan, ez? Orain ere jarraitzen du. Diasporez ari zara, migrantez, exiliatuez, aldenduez. Bueno, zergatik interes hori? Orain hor zaude fisikoki, baina orain arte ez zara egon, Kirmen. Baina betidanik daukazu sensibilitate hori deserrotzea, alienazioa, aldentzea, hibridotasuna bizi duten pertsonaia hoiekiko, ez? Zergatik? Holako erakarmena hasieratik. Ez dakit, behar bat tentsio badudalako nik, ez? Etxearen kontzeptu horrekin, zer den etxea, ez? Galdera hori, galdera handi hori. Eta galdera horri erantzunez liburu asko egin ditut. Bitartean heldu eskutiken migrariak agertzen dira, esan dut, Euskal Herrira bizitzera joan dako migrari, afrikarrak, bueno, ez, europarrak, toki askotakoa, latinoamerikarrak agertzen dira hor, ez? Nolabait, bizitzera Euskal Herria joan dakoak. Bilbao hegaldi batean gertatzen da, ez? Liburu osoa da mugimendua. Dago mugimendua, beti dago desplazamendua. Muxe kontatzen du gerran Bilbotik atera ziren ume hoien historia. Eta nola, ume hoiek, Belgikara, Frantziara, Errusiara, Engalaterrara joan ziren ume hoiek, beraientzat etxea askotan, kasu askotan, etzen Euskal Herrikoa. Jaso edo maitasuna jaso zuten tokikoa, maitasuna eta babesa jaso zuten tokikoa. Eta gero urrengo novelan, elkarrekin esnatzeko orduan, hor dago Karmele Urrestiren bizitza kontatzen da, ikaragarria bizitza bat Euskal Herriaren historia garaikidea kontatzen duen, edo esplikatzen duen bizitza bada, emakume baten bizitza, eta hor ere bi exilio daude, lehengoa politikoa, eta bigarrena ekonomikoa. Zergatik, euskaldunak beti izan garelako migrariak. Beti izan gara. Euskal Herrian migrazioa oso garrantzitsua da. Bai, Euskal Herrira etorri diren horien kasuan, ze migrariak Euskal Herriari ekarri dizkiote eskubideak. Eskubideak. Zer nahi dut? Migrariak etorri zirenean langile mugimendua hasi zen. Eta langile mugimenduak eskubide batzuk lortu zituen denontzat. Bertan bizi ziren euskaldunentzat eta
lanera etorri zirenentzat, ezta? Eta bestalde, kanpora joan gara beti, Estatu Batuetara, Asiara, baita ere, Filipinetara, eta ematen du, azken belaunalditan, ez? Ba, ematen du hori gana ez dela existitzen. Nolabait, uste dut frankismoaren errua dela, batez ere. Baina, ematen du, kanpora joan zen euskalduntasun hori ez dela existitzen. Eta duela gutxi bideoa jaso dut, familiako bidalita, ametsar zari zen, berak esaten du Euskal Herria dela norbera barruan daramana, ez? Ero bat. Eta, era bat ados, orduan, hemengo, Renoko, euskaldun bat, euskalduna da, Euskal Herrian bizi gabe. Eta era, aldatu egin behar dugu, era bat, ez, eskema hori, era bat eskema hori. Baina niri, beti gustatu izan zaiten zio hori, ez, gizabanakoa eta gizartearen arteko tentsio hori, ez? Nola lortu bi askatasunak, ez? Gizagan banako bat askea izatea, komunitate aske baten barruan, ez? Hor tentsio hori oso interesgarria egiten zait sorkuntzarako. Identitatea egin eta berregin egiten dugu gizak eta komunitate. Kanpoan bizi izan garenok hori da, segurazki horrek harrapatu gaitu, ez? Nola bizidan euskal identitatea, eta azken batean euskal literatura ari gara hemen, beste modu, mugimendu honekin. Bada beste kontu bat ala ere, zezu ari zara benetako exilio ez hitz egiten. Hau da, zure obran oso deigarria da beti, bueno, errealitatetik, benetako biografietatik abiatzen zara fikzioa egiteko. Hori da literaturak egin behar duena, gerta zitekeena, eta igualetzana gertatu, kontatu, hori da helburua, horrek atentzioa deitzen dit izugarri ze, oso biografia potenteak nobelatu dituzu. Eta orain datorren nobela honetan ere, bi emakume hoien biografiak dira benetan txundigarriak, zelako borroka, pertsonala, bueno, daramaten bizitza guztian eskubide, ez? Genero ikuspuntutik euren eskubideengatik. Hori da literaturaren territorioa, gertatu etzena, baina gerta zitekeena kontatzea, edo ez? Hori da territorio berria, Marijo, dakizun bezala literatura asko aldatu da. Ez da, gauz, bera, 20. mendeko, 80. markadako literatura, edo gaur eguneko literatura asko aldatu da. Ze kontatu behar dugu, gizon, heterosexual, aspertu baten historia? Ez, ez, bizitzarekin, bere bizitzarekin zer egin ez dakien gizon, heterosexual eta burges baten historia? Ez, niri hori ez zait interesatzen, ni arrantzalen semean, ez? Niri hori ez zait interesatzen, herri batean jaio nintzen, nik izta zer ikusi dik horrekin. Orduan, erakutsi ziguten hori, bai, personaia, ez dakit zer, olakoak, atormentatuak, hori eraman behar da literaturara, derrigorrez, ez? Hori aldatu egin da. 21. mendeko personaiak oso desberdina dira. Eta berdin dituzte tentsioak beraien buruarekin. Eta berdin dira poliedrikoak. Eta berdin osatu alduzu novela kalitatezko bat horrelako personaiak erabiliz. Badago beste gauza bat, eta dago oso importantea da hau, eta dago eskapismoaren aurkako joera bat gaur egungo literaturan. Esan nahi dut, asmazio utzean ez da sinesten. Hori izaten du Joyce Carol Oatesek, hori izaten du Rachel Cusk bezalako idazle batek. Ez zaten dut, bai, bueno, fikzio ondo dago, baina eskapismoa ez. Ez? Jeitsi gaitezen lurrera, hitz egin dezagun benetako pertsonei buruz, hor kalean ikusten ditugun pertsonei buruz, ez? Ezurra garagizko pertsonei buruz, joera hori dago orain, ez? Edo Emmanuel Carrerek egiten duen, mugimendu hori dago, nolabait iraultza bat da, egiten duena, ez, beira, aspertu gara, ez dakin hori joaten den literaturaz, edo gizon heterosexual aspergarri ez hitz egiten duena, eta hitz egingo dugu beste jende bati buruz, ze mundu honetan daude edo gaude horiek ere.
Jo, gai asko atera dituzu eta gainera oso oso interesantuak. Batetik, euskal literaturaren komplexu batzuk. Zan duzu herri txiki batekoa zala, gizon, bueno, gizarte heteropatriarkal bateko, burges bateko pertsonaiak, hautatzeak, hautatze hori derrigor ere izan dela, hor komplexu bat ere egon da gure kasuan. Esate baterako inguruko literaturetan, ez, ari naiz, Iberiar esparruan, katalanez, galegoz, badago landagirora itzulera sano bat, batzuk ruralismo berria deitzen diote, hau da, hiri fantasmak berriro, bakizu ez, ustutako herri horiek. Gurean, horrelakoa petxa ezina da. Bueno, pelikula interes, adibidez, Amama, ez? Amama. Nahi esan, badago pelikuletan, badago ruralismo berri landu hori, edo adibidez, Miren Amurizaren Basa. Bai. Esan, badago, baina gurean, badaude klitxe batzuk, gehiegi batzutan estuegi hartzen ditugunak eta gian gure konplexu ez ere hitz egiten dutenak. Alegia, eleberri on, garaikide, moderno, erakargarri bat idazteko, ez degula agian pertsonaia ezagun elitista edo hirigune batean kokatu behar. Ez, nik uste hori gero eta gehiago demostratzen dela, ez da, Kirmen? Bai, gertatzen dana euskaldunak gara oso ba. Hau da novela ona, hau da bidea. Gara oso mesianikoak, ez? Hau da bidea, bale, ba, hau da bidea. Ba, hori ez da horrela, bide asko daude, bide asko daude. Bueno, horrek funtzionatu. Kantalunan gertatzen ari den bezala, jo, ba, Islandia, gero irakurtzen dugu Islandia, 300.000 persona bizi diren irla bateko novela, eta esaten dugu, jo, ze ona. Baina Euskal Herriaren ez dakit 300.000 persona osotara bizi diren irla bati buruz ari gara. Ez orduan, a ber, bizitza gauza askotaz elikatzen da, eta anitza da, eta literatura ikusi behar ditu du anistazun hori dena, jakina. 80 urte baserri batean bizi izan den pertsona baten novela ikaragarria izan daiteke. Emakume batena imaginatu, baserri hartatik atera gabe egon dena, ikaragarria izan daiteke, zergatik ez? Ganera gure errealitatea delako, Marijo, Euskal Herria hori da, hori ere, bada. Ez dezakun ateak itxi, ez? Sorkuntari eta gogoetari eta erreflexioari, ez? Ba, erabatako zurekin. Bai, batzutan ikustet komplexutasuna edo gure komplexua dela, bueno, berandu iritsi omen ginen modernitatera eta orduan, ez, kontu hoiekin, eri galdetzen didatenean atzerrian, kongresutan, eta nola bizi dezute zuek landara itzultze hori? Nola itzuli, ez gara? Ez gara, Juan. Gipuzkoa bezalako provintzia bat ezagutzen baduzu, herri artean ze distantziak dauden, eta, edo nik, gago izan, edo beste egunean, Baionan masterreko eskolak eman, eta nik ikasle hartzainak ditut, emakumezkoak, iPhonearekin da iPadarekin, mendian daudenak, ardiekin, nahi, esan, hori da gure realitatea, ez? Gitzitzait, bide berriak esploratzea, eleberrian da, ez, funtzionatzen duela noski, eta igual beharrezkoare badela, ez, momentu batean. Bai, eta gauza bera tradizioari buruz. Ez dakit, ez? Kixotea ona dela esan zuten bere garaian, eta ona da jakina. Baina esan egin zuten, ez? Esan egin zuten. Guk ez daukagu tradizio jarraitu bat. Inork ez du esan, Axular ona zen, edo ez dakit nor ona zen. Eta jarraipen bat izan euskararen kultura horrek. Ez? Mendeetan ez dugu hori euki. Ez dugu hori euki, razoi politikoen gatik, ez da? Euskarak ez du babes hori euki. Noski. Horregatik, gure tradizioari ere ezin diogu begira torrela, dena dira Elizako kontua, dena dira ez da, ez? Baloratu daukazuna. Eta irakurri beste begiratzuekin. Beste begiratzuekin. Batez ere ezagutu, liburutegi batean nago,
Eta zu liburutegi batera joan zara azkeneko eleberria gaztera. Gaina joan zara liburutegi emblematikoenera. Hau da, ezagutu behar dugu daukaguna, eta bueno, eta gozatu, eta gauko begiekin, bai, irakurri. Bale, esatzen zenun gauza bat oso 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 deigarria, errealitate eta fikzio kontu horretan, ez? Bueno, gaur egunean, nik uste onartzen dela, historia maiuskulaz, historia minuskulaz, dana da fikzioa. Garai batean Borgesek esan bazun, dana da fantasia, errealismo eta fantasia arteko mugarik ez dagoela. Nik uste zure nobelek, gero eta gehiago, erakusten digutela, bueno, historia txikien haunditasuna, ez? Pertsonaia ez ezagun horien, ez? Hau da, Robert Musheri paperezko hilobi bat egin zenion bezala, susmatzen dut novela honetako protagonistei beste bizitza bat eman diezula. Hau da, hori bada literaturaren zeregina, ez da? Firmen. Bai, bada, bada. Esan ez den hori kontatzea, hori dudarik gabe. Eta gaur eguneko literaturak hori asko egiten du. Asko egiten du. Eta gainera hori egin dezakezu kalitatezko era batean. Egin dezakezu forma zainduz, egin dezakezu, ez dakit, ez? Benetan proposamen berritzaile eta modernoak eginda, ez? Beti Bernardin Esposito adibidez duela pare bat urteko Man Booker Prize hori. Kontatzen du Londresko emakume afro-britaniarren bizimodua, baina kontatzen du oso era moderno batean, oso era moderno batean. Bueno, eta gu, daukagu beste hori sartuta, ez gure gu garelako prejuizioak ditugunak, baizik eta sartu dizkigutelako prejuizio horiek. Uste dugu, jo, ba, gutxiengoetakoen historia direla, ba, pues, bueno, baina hori da, pizkat, bueno, ez? Eta ez, ez, gaur egunean, buelta mandu tortillak, era bat. Eta interesatzen duena da, kontatu besten hori kontatzea. Entzun ez diren ahots horiek ezagutzea. Nabardura horiek. Mundua mundu egiten duten ahots horiek, ez? Atentzioa deitu dit, eta nik uste dut urrengo novela honetan asko dagola, gainera hitz egin genuen honetaz. Eleberri honetan hitz egiten duzu adibidez diaspora juduaz. Ai, bai. Eta horrek atentzio handia deitu zidan, atentzioa deitu zidan. Ze bueno, gure literaturan, egia esan, ez da beste diasporekin harreman gehiago, ez? Ustez izan ditugu, eta izan ditugu, baina diaspora judua, eta berezikin Nueva Yorken kokatutako eleberri batean oso importantea da, ez? Eta gainera, Kirmen esan zenidan, euskaldunok iraganean, bereziki lehenengo Eusko gobernu, bueno, Agirreren gobernuak, bai. Herman handia izan zuela diaspora juduarekin, ez da? Bai, bueno, noveletako gai, hola, niri gustatzen zait, hola, gai zentrala daude eta gero gai txikia ditu, ez? Novela, niri, ez da gehi, pizkat, hola, margolaria banintz, izango nintzak, hola, del bosko ere modukoa, ez hola, detaili txikiak. Eta detaili txiki horietako bat, da, ba, bai, judua dira, New Yorkeko juduak. Eta bai, harreman handia izan zuen Agirreren babes, Agirrek babesa, hemen New Yorken lortu zuen ezkerreko judu hoiengatik, ezkerreko judua joan ziren baita ere Lincoln Brigadan borrokan egitera, juduak eta afroamerikarrak, joan ziren errepublikaren alde borrokatzera, eta juduen babesa lortu zuen hemen. Historia asko lortu ditut, bakizu, hola, dokumentazioan asko, gauza asko jakiten duzu, eta dena ez dago, badaude beste bi novela egiteko modukoak, baina badago bat, gizon bat, hola, bizkaitarra, marino bat, milaka eta milaka judu atera zituen Europatik. Pasada da, historia hori, bai, bai, bai. Hor, egon zen bigarren mundu gerraren bueltan. Ari gara, holokaustoaren, bai, inguruan, ez? Bai. Eta gero nola, ez? Gu ere Amerikaren zerbitzu sekretuetan sartu ginen, eta horre hile ginen, eta bai, eta holako personaiak asko daude, eta gero Imanol Berriatua, bera, egon zen Jerusalemen bizitzen, eta
han ikasi zuen nola berpiztu zuten hebraiera, eta gero eredu hori eraman zuen Euskal Herria. Eta gau eskolak eta sortu ziren 60ko hamarkadan. Orduan badago hor, bai, badago hor, bai, harreman bat, ez? Bueno, historia asko daude. Gau gertatzen da, badakizu, judu esaten dugula, eta datorkigu ba hori, beste egoera hori, ez? Palestinekin da, bueno, bizi dutena, baina nik... Bai, bai, bueno, bai, asko aldatu da, ez? Asko. Bai, hola, utopia bat eraikin nahi izatetik, ba, bai. Baina historia asko daude. Eta lan asko daude, eta bueno, diaspora mota diferenteak eta izakiak, ez. Nahoben begira, ze zutani egon gaitezke iradean hitz egiten, eta ez dakit, abai, badauzkagu galdera gehiago. Bueno, dauzkagu entzule zoragarriak, hori ere esan behar dut. Amaia galdetzen du, ai, bueno, a ber, bi galdera daude. Bai. A ber, bi galdrenetik hasiko naiz. Pilar Rodríguez lankide zoragarriak galdetzen du. Esaten bai. Bai, bai, Deustuko irakasle eta, bueno, kolega zoragarria. Hainbat idazlek ikerketa idazketan sartzen duzue. Katixa Agirrek eta Aixa de la Cruzek adibidez protagonistek idazten duten doktore tesiaz hitz egiten dute. Hau da, ikerketa zuen nobeletan dago. Ona hemen Rosika Schwimmer sufragistari buruzko ikerketa ere. Zergatik dago, konkretuki zure nobeleta, eta bueno, Katixa aipatzen dut, Aixa de la Cruz ere bai, ikerketa, martxan dauden ikerketa horiek azaleratzeko desira. Zergatik beti dago ikerketa bat? Ba, egiazkotasuna bilatu nahi delako, ez? Gauza bada erreala eta bestea egia. Eta egiazkotasuna bilatu nahi delako. Dokumentuek egiazkotasuna ematen dute, ez? Hor, ikusten duzunean dokumentu bat esaten duzu, hau benetan gertatu zen, ez? Orduan, froga bat da, benetan lurrera eramaten zaituena. Bai, nire kasuan, gainera hori beraria zein nuen elkarrekin esnatzeko orduan, hainbat dokumentu daude. Euskal, zoratzeko moduan. Baina, beraria zein nuen, nahi nuen irakurleak dokumentuak ikustea, ez? Nola ze pixu izan zuen emakume horren bizitzan, ba, estatuak, ez? Ze pixu izan zuen ez? Hola, Consejo de Guerra, ez dakiz, polizia, apaizaren agiriak, ez dakiz. Ezatea, gainditzen dut ikzioa. Bai, eta ze pixu izan zuen, emakume horren bizitzan, inguruak, ez? Edo realitate jakin batek. Eta hori azaldu egiten da, bete-betean doaz dokumentuak. Kasuetan ez dagoen beste dokumenturik, ez dut Karmeleren kasuan edo Elkarrekin Ezestantzeko Orduaren kasuan erakutsi nahi nuen emakume honi hau gertatu zaio. Hori erakutsi nahi nuen. Bizkala da dokumental bat izango baritz izan, fikziozko dokumental bat. Eta orain ez dagoen beste dokumenturik ze... Interesatzen zaidana da gehiago ze eragin duen Rosikaren bizitzak gugan, nigan eta irakurlearen gan. Hori gehiago interesatzen zait. Azkenean, deskubritzeak personaia bat, hain bakezalea zena, hain feminista zena, zu zeu ere aldatu egiten zaitu. Eta aldaketa hori ikusi egingo da nobelan, ikusi egiten da nobelan, aldaketa hori ikusi egiten da. Orduan, nola betesan, nobelantan ez dira hain muntazkoak, agiriak, ez dira inbestea saltzen, nobelatuago dago, irakurri duzu, ez da dokumenturik agertzen, bai beraien bizi. Lehenengo atalean ezbentza. Baina nobelatua da, nobela bat da, ez dago iaia agiririk. Zergatik gehiago interesatzen zitzaidalako bestaldea, ez? Kutxa zabaltzen duen horrek ze sentitzen du holako zerbait irakurtzean. Hori,
Bueno, Kirmen, ikerketa egiten duenean azkenean idazleak eta bere obra barruan ikerketa prozesu bat kontatzen duenean, azkenean metafora hutsa da, da zuen jardunaren nolabaiteko, bueno, antze, metafora edo irudi bat. Zuen zara bizitza ikertzen, baina ikertzea eta iragana bisitatzea sortzea da, sortze hutsa. Eta hori da, sortzaile bat zara. Bai. Iraganak sortzen dituzu gaurtik, orduan, bueno, partekatzen ditugu iragan horiek. Beste galdera bat, eta galdera hau nik ere egiteko asmoa banuen, eh? Amaiak galdetzen du, bueno, eta galdera honi, gauza ber, badakizu esate dutela ijituek, kanpoan bost urte, manez gero, gero bost sei, itzulera zaila dela. Bai? Zuk lau dara matzazu, New Yorken. Eta Amaia galdetzen du, Euskal Herrira itzultzeko asmorik? Ez ez gara joan. Ez dira Euskal Herritik atera. Ez joan Euskal Herritik. Hori. Euskarak ekarri nago, na? Euskarak ekarri nago. Nik Euskaraz egin dudan ibilbideak ekarri nago. Aurkeztu nuenean beka esaten nuen euskaraz novela bat idazteko zela. Eta hala ere Amerikarrek esaten zuten, ah, ba oso ondo, ba etorri eta idatzi. Orduan, berain gonbidapena jasoz, etorri ginen ona, baina ez gara erabat joan. Gaur egungo... Zara joan. Kontaktuan gaude, horko prentxe irakurtzen dut, horko jendearekin harremanetan nago etengabe, horko munduarekin, aurkezpenera noa, Durangora noa, gero Gabonetan goaz, gero Udaberrian ere joango naiz. Orduan, ez da eten hor zilborrestea, nola baita esan, ez? Hor, joan etorri batean bizi gara. Hala ere, itzuleraena oso, oso, oso interesgarria da, eta novelan ere nabarituko duzue nola badagoen bukaeran alako itzulera bat, ez? Bueltako olatu bat. Bueltako latu bat, baina ezin dut kontatu. Bueno, Kirmen, ezke, debora gutxi daukagu, motz galdituko zaigu hau, beste galdera bat daukagu, eta oso interesgarria, Maitane. Kirmenek, hausnarketak, Kirmenen hausnarketak entzunez, zera hautu zai? Euskalduntasuna, euskalduntasuna ulertzeko modua, noiz edo noiz, itogarria ez ote den, Euskal Herrian bertan zaudenean, eta distantziak, keria batzuetatik askatzeko balio ote duen. Zelako osnarketa ona Maitane egiten diguna? Bai, baliteke. Lasaiago, bai. Badaude inertzia ezkor batzuk, hor Euskal Herrian, eta edo hemen Euskal Herrian, ez dakit nola esan. Eta, bueno, ba, inertzia horietatik ateatzeko aukera ematen dizu, eta bueno, pixkat, ez, bueno, ba, gauzak lasaiago ikusteko ere, bai, ez daude talka etengabeko batean. Da hemen, ja, ez daude talka batean eta bestera batera ikusten dituzu gauzak. Ez bakarrik Euskal Herrikoak, dena? Metropolitakoak ere, bai, ez, Paris edo Madrid kontuan hartuta. Tentsu ez dator soilik Euskal Herritik, Madridetik ere badator tentsioa. Eta ez dakit, ez beti dago goiti bera behiratzeko joera hori, ez? Bueno, bai, aurten euskaldun bat sarituko dugu, aurten galiziar bat sarituko dugu, nola? Nola? Mereziko ez balute bezala, ez? Zalantza jartzen da beti. Gutxiengo bateko idazlea denean, ez bakarrik Espainian edo Frantzian, eh? Mundu osoan, zalantza dago. Ah, eman diote euskalduna delako, ah, eman diote emakumea delako. Emakumeak ez zaretea gutxiengo, eh? Edo eman diote Afrikarra delako. Zeba? Bueno, hortik ere, eskat alden duen naiz eta hone egin dut. Bai, bueno, nik uste beti dara mazula etxea zurekin, baina ez da hori, azkenean, da, desplazamentu autuzku bat, autatua, garai bateako zure kasuan, ez gara hitz egiten, exilioaz, ez? Hori bai dela, drama. Baina, esan nahi dut, autuzkoa da, eta, bueno, distantziak laburra dira, baina beste intensitate batekin bizi da idazketa familia,
imaginatu, bueno, txorakeri bat esatera, noa, da da nire esperientzia personala, zenbat festa kakotxartean galtzen dituzun familiarekin bilduago egoteko aukera, beste denborak hartzen du beste dimensio bat, eta hori batzutan ba oso ondo. Ebaren galdera badaukat, eta Eba galdetzen digu, bueno, erantzungo diogu errez, Kirmen. Kirmenen poemak inglesez interneten bal daude, da, kanpoko lagunei erakusteko, jakin nahi du. Bai, Bai, esango nuke bai ez, ez da? Bai, badaude interneten, hainbat poema daude ja eskegita, eta uste dut Zuzako portalean bertan ere badaudela batzu. Daude. Eta gero, Kirmena ere hor eskura gehi dago eta bai badaude ingelesez bai gaina Elizabetek itzuliak hain ondo. Elizabet Maclinek kategoria Susan webgunean ere itzulpen asko dauzkate eta gero dago baskpoetry.net hori da. Euskal poesia webgunea izugarrizko alegina egin da hor hainbat itzulpenak egiteko eta gainera esan beharko nuke ikusita nortzuk itzulitako poema dira kategoriakoa dira la beraz zorionez sarean Eba bueno gauza asko dago euskal literaturan gero ta gehiago hau ere sarean egongo da editatuko dutelako eta esan behar dut barkatu zehaztuko zait hemen dauzkat dana txibatzen esan behar dut etzi egongo dala YouTube-en, literaktuben katean, hau, gure elkarrizketa hau, editatua. Ne? Beraz, ikusi ahal izan ez duten horiek, aukera eukiko dute, hau bertan, hori, eukitzeko. 6 minutu falta dira, ez dakit, bukatzen joan behar duten, badago beste galderarik, iritsi zaizkit mordo bat, beste galderari badago, ez, esaten diate hemen buruarekin zen, hemen jendea dago atzean, ez nagoera bat bakarrik, liburutegi, liburu zainak beti gautegun lanean. Badakizu ezer diran da, hemen dago, Elena Oregi nirekin. Bueno, Kirmen, nik uste, jasotzen ari naiz ni, nire WhatsAppean galderak. Esaten diate oso elkarrizketa bizia eta, genial, bueno, ez dakit, bueno, loreak dira. Bueno, nik uste saiatu garela Kirmen, literaturakin egin behar dena, nik uste dut, ez? Irakurtzen dugunean, bihotzakin laudorio inteligente esate zuen Eliotek, ez? Nik zure novela ez dut osorik irakurri dudana gustatu zait. Saiatu gara elkarrizketa honetan, hainbat printz eta jakimin hori pizten, eta iruditze zait importanteena dela, eduki dezala bizitza zoragarria novela honek ere, eta izan dadila danon gozamenerako bukatu behar dut ja, ezke bildurtuta nago uste bukatu behar dutela, ze enrollatzen ari gara, eta baina, ondo dago, Kirmen, plazer bat izan da zurekin hitz egitea, beti bezala, oso erratza da. Bai, zortirik onena opa dizut novela honekin, segi lanean, badakit unibertsitate munduan ere, jotak ezabiltzala, New York University, Kolumbian ere ibili zara, irakasleen aizen aldetik badakit, zenba lan dan hori, eskakizun daukan, beraz, zorionak eta ea Durangon ikusten dugun elkar, eta ea irakurleekin zuzenean, ez virtualki, baina zuzenean egoteko aukera duzun, eskerrik asko, eta eskerrik asko literaktumi ere aukera hau eman digulako. Ez genekien nola aterako zen, baina, nik uste ondo joan dela, ez da, Kirmen? Pozik zaude? Ba, oso pozik nago, oso ondo joan da, galdera gozo honak izan dira, bai zendarenak. Galdera... Eta guztora, zurek beti da erraza, Marijo. Eta hori, esan hori, desiatzen ahola joateko, hilaren batean dugu aurkezpena, gero Durango nengo naiz, anera aurkeztuko dugu liburua, gania Ilezki Serrano lagunduko dita aurkezten, ondarru nere ingo dugu, etorriko dira aurkezpenak. Eta irakurrekin egoteko gogoa diznago, Durango hori albidetzen du, ez da, alduzu hitz egin irakurleekin. Danok, errikita.
Esatea, bueno, oso gustora nagola liburuarekin, eta jarraitu egingo dudala, bai, unibertsitatean banago, baino idazle bezala. Liburua, writer in residence da, ez da. Bueno, oden esatezun ez, artea, lehenengo kritika gero, tira. Ez, ez. Broma bada, Kirmen, broma bada. Ez, baina gaude, kritika ere idaztea da, literatura da, ez azte. Esaten dut, bai. Orduan hori, ba, bai, hor nago ba, eskolak ematen ditut idazketaz, baina nire helburua beti da idazle izatea, liburuak idaztea, eta oso gogotsu nago, ja, urrengoan sartzeko. Bueno, esaten izun Durango iristeko irrikitan gaudela, ea dena ondo doan eta aukera dugun gure ba, batez ere liburu asko lortzeko, gehiago irakurtzeko eta gure idazleak eta kantariek behar duten hori ba, emateko eta partekatzeko, bueno. Bai. Ezkerrik asko eta bolo, laizter arte, bale? Bai, aio. Gero arte, agur, agur, gero arte.